Kepa Zumeta, Bermeoko turismo zinegotziak eta herriko hostalari eta Bermeo World Tuna Capital elkarteko ordezkariek Bermeo Tuna Pintxo Tour lehiaketa aurkeztu dute. Aurten, 20 establezimenduk hartuko dute parte eta sari potoloak izango dira. 21 hostalari apunte diez aurtengo edizio honetara eta hegaluzerik onenagaz gozatzeko aukeria izango dugu euretara hurbiltzen garan guztizok. Kontserban, atun freskue, geure herriko hostalarizek euren proposamen berezize eskainiko daue uztailaren 3tik abuztuaren 29. Egunero, gitxienez, 12 ordu bizetara. Ganera, aurten, udalerriko 10 hostalarik prestakuntza programa baten parte hartu daue Artxandako Bilboko hostalaritza eskolan. Atuneri lotutako esperientzi gastronomikoen erreferente izateko eta teknika aurreratu barrizetan formazioa hartuteko. Seguru nau, formakuntza honetan barneratutako jakintza guztize trasladako dauela lehiaketako pintxuetara. Kurtsu egin dauen tokialai taberniarako gaur hemen geugaz, eta benetan bezan bide, aurkeztuten dauen atunalai izeneko pintxuek, ikasitako teknika barritzailiek erabiltzen dauzela, eta benetan be, etxure onona dakola. Suerton bat lehiaketan. Baina egiz esateko, aurtengo lehiaketie total fuerte dator. Itxosupeteko pintxuetakuz. Zubigane behametitaku, ez da gure izan urten, bai urteroko moduen, urten be pintxo elegantie presentaten dau, Udebarria izenagaz. Lehiaketan partartuten dauen pintxuek, Bermeo Tuna World Capitalen bereizgarri bategaz identifiketa egongo diez, eta eurek tabernak be pintxoturren binilue okingo daue kanpoko mandatxuen. Bermeo pintxoturren bidez, atuneri eta galuzieri biher dauen balizue emoten jatxo eta eskaintzen dan pintxuen kalidadie garantizeteko hostalarizeri jarri jakezan ezinbesteko baldintzatiez Bermioko arrain kontserba lantegizetan erositako atune edo egaluzie eskainiko dala edo baitxebe Bermioko atunero kongeladoratako zein arraindegizetako atune edo egaluzie eskainiko dizela. Freskue zein kongelaue. Puntu honetan, geure herriko kontserberak, goraipatu gureko neukez, arrantza teknika jasangarrizekaz, arrantzatutako primerako produktuen adierazle doguz Bermioko kontserberak. Errepresentazio modu edaku gaur geugaz arroiabe, beraz eskerrik asko bitxor, eskerrik asko eitzen dozuien lanagaitxik, eskaintzen dozu esan kalidadezko produktuekaitxik, eta Bermion izena geure herriko mugetatik kanpora bebai zabaldute gaitxik. Benetan, bitxor, eskerrik asko. Pintxotur lehiaketie beraz, uztailaren 3tik abuztuaren 29 burutuko da. Lehiaketan parte hartutie oso erreza da. Turismo buleguen zein ostatuetan liburu hau banatuko da. Bertona gertuten diez lehiaketan parte hartuten da bien taberna guztizek, eta mapa baten bebai kokatute dauz, jentik galtzerik ez okitzeko, ez da? Eurek eskaintzen dauen pintxuepe, hemen dauz, argazkitzu bategaz adierazit, ez da? Dastatzen doguzen pintxuen tabernako zeilue eskatu biku, eta gero batetik zeire balora biko duz, gehien gustatzen dazkun pintxotik, gitxien gustatzen dazkun era, ezta? Zeio dakuzenien, turismo bulegora erunbiku beraue liburotzue, zeioekaz, abuztuen, 30 baino, lelau, sosketan sartu nalizateko. Sariz beteta dator, aurtengo pintxoturre, hostalarizeri dagokizonez, pintxo honenak, txapela erungo dau, urte guztizetako moduen, bai aurten 1.000 euro banatuko diez lehenengoko 3 pintxo boskatuenen artien. Sari hau
herriko atun produktuetan gaztateko erabili biko dauie ostalarizek. Herritarrari eta publikuri dagokizonez, 3 otsara zozketatuko diez Bermeo Tuna World Capitaleko produktuekaz. Beraz, beste barik anime, Bermiotar eskualdeko edo Bermeora urreratuten dizen jente guztize, geure tabernatatik pasaten, eta seguru gastronomia esperientzi paregabie erungo dozuela zeuen etxietara.